azkeneko puntua, hain zuzen ere, berari zuzenean mintzo edo, nahi nioen izan, eta badibidi oso diantolatu dugula dena, eh? Baina, bueno, horra esatera da, eh? Hain zuzen ere, bera, euskaldunok, beste batzuk ere abaitzako gara, baina guretzak espezialista gara, edo oso trebea gara, inoriboko omenaldietan, hor bai. Badirudi, gure zentzunetu guztiak eta gure zera guztiak eta gorein panen guztiak ustutzen dituguna hilda gero saldarero, eta lesa da gero nintzela. Bueno, ba, nola, Josafateko zer daitik, ez dakigu inor, nizkoan duena, eta izan honek daukan bizitasunarekin, gutako asko dialiko gaitu erretik, baina, bueno, ba ez bada ere, nola handik ez datorren Twitterik eta Facebookik eta emailik, esan beharrekoa, aldez da horretik esatea hori. Eneri, okuritu zen, gauza bat esatea. Kasualitatez, gerta baradi, gerta baldeti, edo gertatuko badiz, hor, ikerri dago, zera, proposamena gure baldintzak eta aldatzeko, ez dira, eta soan bilde dira, barkazak. Bueno, ba, gertatzen baldin bada, ez dira, normalean, esan da. Gertatzen baldin bada, ia horretik batea, eta nion dut, nik esango nukeen izatea dago zein den. Baina, oso konposoa da, eta persona ziak ez ez asko gustatuko. Baina, bueno, tira. Dego lehintzenean, interranek esan zebena. Bueno, bilak planteako pertsigunia, eta da gara inder, alzerian egin dituzkenak ere, zitu guazteko, eta da, baina, bueno, horrein daukaten, zartzezi txotxorroki baino, pizka bat, Iken ez dut dut patroia duzia gokoa dut bat ziren izan. Bueno, alaz esan zuen ezea gauratzen ez. Interan, dego lehintzen egin esan zuen. Dego lehmo, La France ebe. Nik, ala, gerta balegi, eta ez alta gertatuko. Nik esango nore, gure da egok iduz. Txilea den minuta, euskal herria agarrun dago. Baina, horren gozatzen, Horrein dut, gerra handi eman da bidu dut eta. Zerri dut eta bizit dut. Mila uste. Esan daitezke,
Zuri buruz parez pare, zuk emandako irakaspenak, guregan presente daude, zuri eskerrak ikasi dugu, gure hizkuntzare. Euskaldun ta buru jabe, geronek lortu beharko degula, inoren zaie egon gabe, inoren zaie egon gabe. Azuk itzaundi zatzen dira, naiz ekintzaz egon geldi, zuk euskeraren alde isuri, dezu hainbeste izerdi, asko diote gure hizkuntza, baina haien ikasu egin gabe, lanean zenuen segi, amorerik ez ematearen, mila esker txillardegi, mila esker txillardegi. Mikrofonoa zabaldu aurretik, ba, Euskalderrien euskaratzen izenean, ba, pare bat opari, badauzkagu, eta Ionena Lamarrain da Jose Agustin Arrieta mesede sartu, aurrera torri aurrera, eta Euskal Makila, eta, bueno, erretrato bat, Arantxa Arratibelek egin dago erretrato bat opari. Hoy Chilarnegui, aurrera, banda zuria. Bueno, la meno zuekin, nahez aur aizkideok, lasai, ez dizuet txapa hundi bat botako. Gaur, egiten dira zuen berrazarrea, ezarren hartzen dut. Beti da nik ideia berak eta zuen turduako, baina dakizuen ez ez pitzut beti beste gorazarre batzuk onartu. Horain, nahi tabakurtza ditua dari, bapatean batzuek asmoa arribaretan funtzatuik jarretzaile deial, bisa agertu nahi dute. Gresaten aspaldi Euskal Herria Euskaraz movimentua sortu denun, eta ezkenuen somatu ere egin noraino izango zen beharrezkoa. Josebaen eure semeak ere lan gaitza egin zuen Euskal Herrien Euskarazko aseran sekretario gisa egon zen garaian. Geuk aldarrikatu genuen aseratibetik Euskal Herri osoan Euskarak ezinbestezko hizkuntza izan behar zuela. Bagenekien elebitasun orekatuaren ideia ipuin hutsa dela. Edozein herritan hau ikusi baitugu. Hizkuntza bat gailentzen dela, eta beste guztiak espainola, frantsesa, ingelesa, bigarren mailan gelditzen dela.
Ejemplu batzuk gogoraziko ditugu. Flanderian, Nederlandera, frantsesari nagusitu zaio. Finlandian, suomiera, suedierari. Magreben, arabiera, frantsesari. Quebecen, frantsesa, ingelesari. Eta beste amiz deputan gauza hori. Euskal Herrian, badakigu gauza bera lortu nahi dugula. Euskararentzat, lehenengo maila ematea. Ez dut egitaldi hau luzatu nahi, gora Euskal Herri euskalduna, eta gora Euskal Herrian euskarazko adiskideak. Gracias.